Kaiku, ur eta lur saioaren babeslea. Kaixo eta ongi etorriak ur eta lur saio honetara. Gaurkoan saioari hasiera emateko Donestebera joanen gara eta bertan sagasti batean Lander Sagasetak azalduko dugu pixka bat orain zertan dabiltzan. Negua aurrera doa eta sagarrondoak imatzeko tenorea ere iritsi omen da eta Landerrek kontatuko digu zertan ari diren. Ondotik Sagastietatik Oronoz Mugaireko arrandegi edo pistifaktoriara salto egin dugu eta bertan Gabriel Salaberrik ere kontatuko digu nola izokinagia sortzen ari diren, zenbatxo aterako dituzte eta beraien urteroko lana zein izaten den. Eta azkenik, saioari amaiera emateko, Josu Sarobe, Nafarroako Bernuko albaitiruak, Nafarroan onartu behar duten lege berri baten inguruan solastuko zaigu, animali txikiak, batipat zakur, katuak eta horrelakoen inguruan, arautegi berri bat atera behar omen dute, hauek ongi zaintzeko eta nagusiak ere modu egokian jokatzeko, eta berak kontatuko digu arau berri honen nondik norakoak. Saioaren hasieran esan dugun bezala gaurko honetan eguraldi ona baliatuz, kanpora etorri gara, Donesteben gaude sagasti gazte batean, eta nire alboan Lander Sagaseta dugu, bera badakizue Kibisat, Kibi Bibekin enpresako bazkidetako bat dugu, eta bere Kibi sektorean hasi ziren, gero ondotik ja diversifikatu zuten eta sagargintzen hasi ziren, eta Lander, halaxe da, zuek beti ere frutarbola tartean, eta egia esan kontent ez tenore hauetan eta guraldi honekin. Bai, aurten ezin dugu kexatu, otsailako hilabetea oso ona doa, lanerako behintzat, pixka preokupatuta gaude, temperaturak ere altu xamarra daude garai honetarako, baina, uste dugu bere fetxatan datorrela dena, ez dago soberan zinduta ere, eta, demora polita hauek aprobetxatzen lanerako. Azken aldian egon ginelikan, orduntxe hasi berri xamarra zenuten Kibi denboraldiaren bilketa, eta ez dakit pixka bat bilketa hura, ez dakit zeten horean bukatu zenuten, nola joan zen pixka denboraldia? Denboraldia ongi bukatu genuen. Uste genuen fetxatan bukatu genuen, egun pare bat lehenago, kuadrilla ongi haitxu ginen lanean, eta kiloz eta kalidadez, Kibi tamainaz ere pozik bukatu genuen azken aldera, eta problemari gabe, lehen urteko Kibi bilketa bai. Eta sagarrana berriz, etzen hain ongi joan ez? Lehen urteko sagarran bilketa oso eskasa zendu zen, hala tokatu zen, eta aurtengo dugu esperantza sagar urtea izango dela, hala tokatzen da berez, eta aurtengo iraila urrira begira gaude ilusioz, Guztira ja, lursail sagasti gaztekin, duzue lursail hau, guztira ja zenbat hektare dituzue? Finka hau, orai gauden finka honek 15 hektaria ditu denetara. Lehendabiziko sagastia 2010an landatu genuna 6 hektareakoa zen, eta orai gauden hau 2016an landatu genuen beste 9 hektaria. Dena elkarrekin dira, bat besteren ondoan, eta ja denetara 15 hektaria. Baina produkzioan esaterako 6 hektaria. Eta aurten espero dugu, hemen ere jak imatzen nahi gara pixkat forma maten arbol gazte haueri, begi lore pixkat ikusten da, eta zenbait sagarrale bilduko ditugu hemen ere. Gutxi batzuk, gaindik, baina ja ikusiko dugu sartzen ari dela produkzioan. Bai, beti ere, zuek ekoizten duzuen sagarra, sagardo egiteko da, ez? Bai, hemen dena sagar barietateak dira, eta dena Gipuzko aldera jungo da, hemengo sagarra. Aurten urte txarri izan denez, beti ere sagardo egilentzat urte kaskarra, ez? Azkenean nahi izaten da bertako sagarrarekin, alik eta sagardo gehien egin, eta aurten, esan duguna behin da berriz, urte kaskarra eta pena, ez? Hoixen da, teknikoki saiatzen gara urtero pixkat berdintxu lortzen dugun produzitzea, baina zaila da, ez dugu lortzen hemengo Euskal Herriko bariedadeak ere
Nik uste ez dauden behar bezala estudiatuta, orai egia da, hasi dira unibertsitate munduan eta pixkat interesatzen, eta estudio batzuk eta ideki dira, proiektu batzuk, eta etorkizunean resultatu batzuk izango ditugu, polinizazioak, eta zein bariede ematen duten bat eta besteekin hobe, baina momentuetan gaude pixkat itxu tema horretan, eta gu, gero kanpoan saiatzen gara kimaketak eta abonuak eta botatzen, bezeria hori pixkat murrizteko, baina ez dugu behar bezala lortzen, eta horretan aire, buru belarri. Esan dakoa lursail hau, frutarbola gazte xamarrak, behituko direnak ja denbora gehiago dutenak, kimaketa garaian pixkat jokatzen duzu, ez? Segun sagarrondoa nolakoa den o sagaste nolakoa den, lehenago da berandago kimatu, ez? Bai, adibidez, sagarlandare gazte hauetan, saiatzen nahi gara orain neguan kimatzen, hostoa galduta duenean, arbola lo dagoen denboran, indarra emateko. Berez, landare oraindik arbola struktura formatu beharra dugu, ikusten dugu ongi doa, ez doa motxel ere, baina berea da neguan kimatzea. Eta beste sagasti zarrean, esateko modun, handu beste aldeko problema. Han sobere indarra dago arbolak, ez da errenditzen, fruta ematen, eta han teknikoak errekomendatuta, aigera hostoa duen denboran kimatzen. Han kimatu genuen lehengo azaroan, sagastia, orai berriro hostoa ateratzen duenean txupoiak eta kenduko dizkigu, eta erabat alrebez, kimatzeko garaia. Bai. Ikusten dugu sagaste honetan, sagarrandoak danak erreldutan direla, pasio oso zabalak, pixka bat, gero bilketa errezteko etorkizunean. Hori da, mengo gure idea da ahalik eta gehiena mekanizatzea. Lerro bakoitza dena bariedade bat da, eta horrek errezten du, sagarrotegien interesa baldin badute alako egunetan alako bariedadea biltzeko, beren mezklak eta gauzak itxeko, guk aukera hori dugu, errestasuna dugu lana horrela itxeko. Eta ero bilketak, belar mozketak, tratamentuak, dena mekanizatu aldik gehiena. Barietate aldetikan, pixka bat sagardotegiek eskatzen duten barietate horiekin jokatzen duzu, ez? Bai, hemen gure kontaktua dugun sagardotegin komentatu genuen, hau landatu genuen denboran, eta beraiek erabakitako bariedadea ditugu jarrita. Sagasti honetan gehien bat urte bitxikia eta moko bariedadeak ditugu jarrita. Beste batzuk badaude gutxi batzuk, baina gehien bat polinizatzeko jarrita. Ikusten duzu, barietate desberdinak, modu desberdinan ari direla handitzen, edo ikusten duzu desberdintasun hori? Bai, ikusten da, arbolak berez nola responditzen duen, kimaketari, bere vegetatzeko sistemaren abaritzen dira, baridateen ezberdintasunak. Ez dut komentatu, beste partzela bat dugu hemen atzekaldean adibidez, hau apostu importante bat izan duzen, bertako baridade bat, narbarteko gorria, eta badugu hektarea bat jarrita, analizatu da fruta, sagarra eta sagarrotegi interesatzen zait. Orai, ez dakigu ziur zen olako karakteristika izango ditun produkzioan kanpoan, baina bertako bariedade bat da, nik ilusio nuen, zerbait garrantzitsu egiteko eta apostu bat ere izan duzen. Sagasti honetan, sagarrondo hauek kimatzeko orduan ikusten ditugu, oraindik gazteak direla, ze kimaketa egiten duzu, ze bilatzen duzu? Bariedade ezberdineire jokaera ezberdinei gara. Adibidez, bertan hemen gaudena hau moko bariedadea da, eta gure esperientzia beko sagastian izan du da, mokok berez indarra handia duela, struktura oso vertikala ematen du, han eje bakarrean egin genuen, eta hemen argi geneukan bi ejetan egiten saiatu behar dugula, arbolari indarrak entzeko. Eta adibidez, moko bi ejetan nahi gara struktura ematen. Urte bitxikia urte bitxikiak ez dauka horrelako problemarik, eta hori adibidez eje bakarrean. Eta gero saiatzen gana, adar laterala guztik, orai arkeatzen nahi gara, kuerda bitartez ikusiko duzue, eta horrekin saiatzen gara, lehen baino lehen lore ematenko joera hartzea egurrak. Hemendik aurrera arriskuak ez dakit, loretan noiz hasiko diren, hormak ere behar bada suertatzen aldiren, pixot beti kezka hori, ez naturan kezka hori. Bai, loraketa hemen apirila hasieran hasiko da, martxoa bukaeran, segun urtean nola dijoan, eta hor beti dago beldurra, izotza. Baina nik, sagarrean izotzakin baino gehiago daukat beldurrak ibitan, hor bai dugu problema. Sagarretan gaina ez dugu problemarik izan. Sagasti honetan sagarrondoak kimatzen hasi aurretikan, kimaketain duzu, ez? Beti ere pixo baten lotzen duzu bata bukatuta bestearekin, eta kimaketa ere harrirra, ez?
Bai, kibia biltzen bukatu genuen bezala, hasi ginen urrengunean 8 lagun kimatzen, eta bueno, gustura, eguraldiare abenduan oso ona egin zuen, eta lanak aurreratu genitun, gero urtarrila euritsua izan du da, baina bueno, lanean aritzeko moduko bi egun horrela galdu ditugu denbora txarrangatik, eta horten pozik, bai, lortu dugu fetxa honetan lanak bukatzea, eta hortan optimista gaude. Orai aber, udaberrian zen olako atakaldiek izaten ditugun denborakin, eta aurrera. Ez egite sagar kantitate aldetikan, urten ikusite iazko kaskarra izan duzela eta bezeri hori ematen baldin bada, urten behingoz izango zen, ja sagar bilketa kopuru kozkorra beharko zen, ez? Hala espero dugu, eta ilusio hala dugu, gure Sagastian ja horten, baila 2 urte ja 80.000 kilo bildu genituen, horten 100.000 kilotik pasatzeko ilusioa dugu, arbolak ere struktura dauka, eta, bueno, egia den eta den ongi ateratzen bada, horten ja plantatzen gehan, lehen urtean aipatzen genuen, sagar eta kibi bilketa polit batekin. Oso ongi lander, segi lanean, ongi aitzen zarete, uraldi ere aprobetxatu, egunare ja luzatzen ari du, eta aurrera xo honen gara berriz ere. Mila esker. Vale, nahi dutzen arte, eskerrik asko. Oronoz Mugaireko Pistifaktorian gaude, Gabriel Salaberrirekin, eta Gabriel, hemen ja ura soinua sumatzen da, arrainak ere ageri dire, eta ez dakite nola hasi duzuen urtea, nola doan ja pixoa zuen, 2019 urte hau. Bai, ja urriruan hasi ginen kanpaina berri bet, izoki reproduktoriak ekartzen unet, eta arroltziak eta ja kendutu deneri, eta hoai tenoriunten, osasoinunten, aigara arroltzetan, eta sortu berriak ere bai. Oantxe hasi gara lehenbizko izokien umiak jatera maten, lehenbizko egunak, eta hortxe, pixkot lan hortan. Oain lan garrantzitsu ez, tenore garrantzitsua, etorkizunako izokina, ongi jaio behar dire, ongi ezi behar dire ez, azkenean bazkatu behar dire, eta aurrera jarritu behar dut ez. Bai, hoai erten den bezala, hazienda guzie bezala sortu berrien deliketuena eta kuidadu handiekin. Erduen hoai sortzen nahi dire, egunok aproposatugu, ure garbi-garbiak, eta, uandalik eztien biztertian etortzen, aproistuko dugu, eta indertzen zeizkun lehenbizko tandak, sori. Sortutako izokin horiek barren indire, gero sartukora barrura, eta hemen kanpoan betiko martxa. Kanpoan bai, hemen ikusten duzten amorriok, ja datorren hilabetean martxotik goiti hasiko gara ja kototara botatzen, eta hastean ateko die 2.000ko atola, inguru hortan 2.000 terdi, eta holaxe, ude uzien urrirua amek arte, hortan nahiko gara amorriko asuntuan. Gero ekaina aldera etorriko zaizkuk datorren sasoiko, datorren urteko, eta ekazi eta holaxe. Amurraiak ere aurrera ateratzea isa da edo? Bai, beti izoki baino pixkot errexao. Erran behar da badiela generazionek ja arrainteian haziak, eta erduen beti errexo da. Izokie da oso basa. Arron basa da eta erduen gostatzen da pixko gexao. Baina, antia o buelta arpedio pixko gora bera eta numero oso politak harpatzen dugu. Ez egit, Nafarroko gobernuak dituen helburuak pixka bate gauzatzen ditu izan da horrelako pistifaktoriak azkenean lan garrantzitsu egiten dut ez? Bai, haude pixkot naturalki erditzen dien o sortzen dien laguntza bat bezala. Aurtengo sasoin, barkatu, jazko sasoian harrapatu zien hemen markatuko izoki poliki harrapatu zien, eta igual erreketan ez bada resultado oso ona atetzen, igual hemengoakin laguntzen dio handitz. Handitz o gehiena. Eta erduen, asumortan aigara lanian, eta resultado gor daude, oso onak maten dazkute, eta, konten. Ez da gila urteko adreia bat zu hemen lanean, ez? Bai, izoki kontu izintugu 30 bat urte benpinez, eta hemen arraintuan, arrainte junten. Eta, ja buelta poliki hartu dio, eta, tira hortan. Urteko adreia hauetan, baina izokin jaunitz, botatua kanpora, eta... Bai,
erten aldaike 100.000 batzutan gehiago, bertzatu gutixo, baina media bat 100.000 alebin botzentugu errekatara, bai. Urtian, media bat. Ba, osongi, sartuko gara barrenera eta ikusiko du nola sortu berri horiek nola diren pixka bat handitzen. Bale, pues. Bueno, hemen ikusten ditugu ez, azkena sortu berriak ikusi aurretikan ja arraultzeak. Izokin arraultzeak, izokinari ateriek lehenbiziko direz. Bai, dire laguarnatan da, hor guai ikusiko dugu sortu berriak, eta, guai, uste duzen bezala muitzen altut, bi begiek ahertu edielakoz. Bi begiek ahertu arte ez daizke muitu. Eta hoi gostatzen da, 250 gradu, uren temperature sumetuz, egunek diak. 10 gradu bainuke uren temperature kontinuo, erduen, oite bortzegun, 10ez, 250. Eta gero, sasoi hortara aliatzen dielik, iten altugu muitu, garbitu, nahi batugu ibili, eta nahi batugu bertze eskin betera bialio zera, hoi ere bai. Eta gero, hemendik goiti, 200 gradutara, ahertz, arrimetzen dielik, iten die sortu. Erduen, bakotxak dire eme batenak, kaja bat, bastidore bat dire eme batenak. Erduen, patzentugu aska bakotxan eme batenak. Hola dauzkegu kontrolatuik, zema patu dazkun, zema sortzen dien emi hortaik, eta zema repoblatzen dugun alebinetan emi horrenak. Erduen, oai ikuste zen bezala, muitzen aldu tranquile herrian, eta nahi bezu ikusi begiak, oso erresa da. Puntu beltsoie dire begiek. Behin begiek ahertu arte, iten dugu garbitu, beti eunetik 10-koat, o 8-10-koat galtzen dugu. Eta gero bertze 10 bat handiena, hemendik repoblartu arte alebinetan. Hor txibiltzen gara. Totalian, egunetik laetan hobei botzentugu zerara, ibaietara, o errekatara ja repoblazionako. Gero hemen, hola, 500 ordu horiek bete arte, ez dakit, ilunpetan barra dire beti edo, ez? Normalki bai, normalki patzentigu pertsianak eta argiak itzeliak. Behin begiek ahertu arte, benpien egola egon bardu. Eta korrientia urena arrongotxe, ur geldibet, ok estentu tesamolekin, zera, eta dire hermetikoak, ez? Erduen, normalki hola, erran behar da, estadu naturalian o erreketan, emia patzentula arroltziak graberetan, lehar tokietan, graba tokietan. Erduen intentu patuz bezala, tapatu piztenakin tapatzen du, eta gero segi hortan. Eta erduen hemen, hola patu ezkero, iten dio pixkot naturalki imitatu o kopiatu. Orduan pasatuko gara ja sortu berriak diren horiek guztera. Hemen ikusten direz, Gabriel, sortu berriak ezakitok noiz sortuak diren? Dire galden hastian sortuak, galden hortzilerian, ok izan gotuzte 6 bat egun zazpi. Erduen, boltsa, ahi duten boltsori izena du sako bitelino. Erduen, horrekin mantenitzen dire lehenbizko ubei hilebete bat hortxe. Erduen guk, konsumituz, izoki iten da tamaino zaunditu, eta xakuoi konsumitu iteute, jan. Erduen, hoi bat egun buruen, hasten gara zera, pentsu ematen. Irinetik, eta gero haundituz bezala, pikorra larri xokoa ere bai. Erduen, hoi egunez ez du ez zerriten, garbitu, bihar bada, pixkot, eta tranquilutzi. Ilunpetan, eta gero oketan. Oketan jartzen dire, odie moketa espezial batzuk, oketan jartzen die bakotxa bere xuluan, testie muitzen. Unik imitatzen dio errekan graberak, o grabak. Grabat artean egoten dire sortu berrian, eta erduen unek egiten dio, geldi-geldiek hortsi duki, eta hola xakui ez dute hain rapido jaten. Eta, ikusten da azkenean, adibidez bor bat ikusten da kasu bat bi direla batin bezala, ez? Gauz guzietan bezala, bat beste atetzen die falloakin. Hor badie okerrak, biburukin, hoiek normalki hiliten dire, Erduen, kusten duzen bezala dire lau alu, da, normalki hiliten dire, eta obertzena horre berak itentut kendu.
Hemen direnak izokin batenak orduan danak, ez? Bai, hemen izango die denean 5.000. Segun, emia txiki balima da, pues igual patzen dazkitzu 3.000, eta eme bat handie balima da, pues patzen datzu 8, 10.000, odire eme txikienak. Zenbat denbora arteango ziren egotan, leku berean, zenbat denbora pasarte? Hemen egoin dire 3 hilabete bezala, eta gero hemendik aterakotugu kanpoko borobiletara. Ja kusten dugulik, flotian o ineritan dabiltzelik, pues ja koskortue, pentsua ixe, eta koskortue dielik, erduen 3 hilabete, pues, ateratzen dugu kanpora. Eta hor ja korrientia dira autolimpiabliak, denak garbitu, hemen goizero iten dugu garbitu. Pentsu sobrantiak eta zerak goizero. Eta kanpoan ja hastean behin bakarrik. Porque dire zirkulazionak berakin iten die garbitu. Erduen ez du ikitu harrik ere. Eta gero ja ze lana geratuko zen ja uda parteari behirata? Bai, gero udaldera, ekainan, San Fermin atzinean itentugu markatu, aleta adiposa mozten digu, txikibet, eta lehenbizko repoblazioa izango zen hor, fetxo hietan. Eta gero, pues, 30.000 usten dugu urriroko. Urriruan, ja badazkate 12 zentimetro, 15 tarti hortan, erduen itentugu adiposa moztu, markatu, eta mikrotxipa bat zuhurreko esurrian sartu. Hoi, jakiteko pixke gora bera, gero haundiek etortzen dielik itxasotik, badazkigu ze repoblazionetan inedazkagun. Orduan, behar badala nik handiena ez eskulan hori ez, markaje hori eta kostosoa da ez, azken eskuzin bar dana eta denbora joaten da ez. Bai, hor denbora asko gaten zaiku, ez da nekaztu osua, baino 1.000 izoki, babanaka dena markatzeko, pasatzen dugu hilete bat, o hilete terdi horri biltzen gara. Launtzere izeten dugu, launtzen daku, eta bestenak gostako zaikun 3 tartean, 2 hilabete benpin, itia, eta ez, tortzen zaizku udaltzainak launtzera eta konten. Horrela xe, arrantzaleak lasai egon zaitezkete, ikusten duzue, Oronoz Moireko arrandegi edo pizti faktorian, normaltasun batean doa dana, zuek zuen lana ongi egiten duzue, gero hor dago ere ibaiaren egoera eta faktore asko dire, eta garrantzitsu hori da ez, denon artean, arrain izokin populazio handia izatea, eta naturak aurrera jarraitzea. Holaxe dugu asuma eta, urte atzo badamazki gunten da tira, aurrea. Eskerrik asko, beste bat arte. Ez da deus ere, zuen arte. Saioa amaitzeko Josu Sarobe Nafarroako Gobernuko albaiturarekin gaude, eta Josu badirudi Nafarroako parlamentuan lege edo dekretu berri bat onartu behar dela, animales de compañía edo maskota edo lagun diren animali guzti hauen inguruan, ez dakit ze berri den edo zer dakizuen? Bai, azken urteoketan hainbertze autonomien nahitu dire aprobatzen handik eta mendek legeak maskotai buruz. Azkenean onartu behar da, ja animalekin dugun harremana ari dira aldatzen urtetik urtera, ez da orain bezala zakur bat izatea 20-30 urtekin konparatuz, eta harreman horiek animalekin ari dira aldatzen, ari dira animali berrik ekartzen kanpotik, erabiltzen bertze gauz berrindako, saltzen eta dena, eta orduan ja nahi da norma batzuk paratu. Ja baziren norma batzuk 1984 urtekoa, baina ja sartu bezala gelditu da, eta orain aprobatu da ja por konsensoia lege berri bat atetzea, eta pensatzen du urte baten barneko ja martxan patuko dela ja. Batipat ze helburuarekin egiten da, animali horien ongizatea bermatzeko edo? Aiztuen arranutzen zala, badire gero eta animali diferentegoak, eta gero eta jendentik hurbilago daudenak, eta kontzientzia edo ikusteko modua aldatzen nahi da. Orduan, ja normatiba honekin, arautu nahi da, ze portaerak izaten aldire, eta zein debekatzen aldire animali horiekin, identifikazionek ere bai, gero baita ere, ondoriok edo balin badire, baita ere sanitarioak nola legalak, baita ere responsabilitate batzuk exigitzeko, gero centros de atención de los animales, harteko zala perrerak, katuen tokiek, zakurren refugioak, zakurren zaldienak, zirkoak ere bai debekatuko dire, seguraski, animalekin egitea,
Eta gero, pues salerosketa horiek eta nolakoak inen diren, internetetikan edo zentros espezializados egolako gauzetik. Badire, pues, hainbertze normatibak, bai. Eta guzti hori dena pixka bat kontrolatzea, bermatzea, ikustea, nori dagokio ardura? Pues, principios, gure departamentotikan, gure departamento arduratuko da, bino, ayuntamentu bakotxak izan da lehenbiziko lerroan dagona edo primera linean edo dagona. Hoiek ez bali baute zerbitzu bat eskaintzen al, pues Nafar gobernotikan, pues inen zaio, pues vigilantzia hori edo lo que sea. Eta bueno, bino salaketak principios ayuntamentoen gana joanen dire, salaketak joaten aldire, pues 200 eurotik 1.000 eurotaraino, dependitzen du baita ere zeiten den, ze astakirik edo zeiten diren. Baina, bueno, pues erten duguna, pues da gauz bat uste dut jende haunitz eskatzen ari zuena, kolektibo haunitz eskatzen zutenak, erten duguna, animalik badire esken guztitek, klase guztiko animalik, eta, bueno, pues azkenin maten du atera bardula, bai. Gutxienez guna abia puntu izanen zen, animali guztiak identifikatuak izatea, ez? Hortik abiatuta, ez? Bai, kasu honetan, maskota guzti hauek, zakurrak, bai, jendea teoriez izan bardu identifikatuta aspaldi, baina orain ere sartuko ziren katuak eta uronak ere bai. Ja, maskota bezala onartzen diren. Hori gauz bada, pues, identifikazioa mikrotxipaekin, izanen da, bada artxibo bat, baina, bueno, bertze artxibo mota bat egitea, eta lehenbiziko gauza hori izango zen. Gero aparte, ayuntamentu bakotxak bertze identifikazioa mota erabiltzen alduen. Hori da lehenbizikoa, gero paratzea norma batzuk zer egiten alde eta zer ez egiten al, klasifikatzen da animalik modu diferentetan, zein diren laneko animalik, por ejemplo, zakurren artean, pues ez da gauza bera itxuekin dauden zakurrek, edo hartzai zakurrek, edo polizien zakurrek, edo etxeko zakurrek. Batzuk dire lanekoak, bertzatzuk dire konpainiakoak. Eta gero, pues, gutxo instalazioneak, eta ze gauzak iten zeien, pues, hiltzeko denborean, pues, ja, bueno, leheno ere debekatua zagon, hartu eta tiro bat matia. Oain, tiro matia ja debekatua dago, eta bakarrikan hiltzen halko da, edo zara, pues, eutanasia batekin, albaitero bat ematen dion indeizione batekin. Gero, kondizioneak ere bai, pues, markatzen dire, kondizioneak sentido komunekoak dire, pues, ezin da baita ere, zakur bat lotuta kontu bizitza guzti, bueno, arrato bat kontuta, baino kondizio batzutan, pues, bai, baino ez, beti lotuta kontzia. Maltratatzea, logikamente, pues, debekatua dago, ibiltzea, pues, perros de presa oin menditikan ere, pues, hoi debekatuko dute, seguraski ere bai, pues, bueno, badire inbertzen normak. Gero ez egite, udaletxe bakoitzak araua Nafarro osorako izanen da, eta, bueno, udal bakoitza izango du ardura pixat nola aplikatu edo ez, baina arauak danantza berdinak, ez? Ez du udala bakoitzak ez, nik araua dut eta ondoko udalak ez? Ez, Nafar guzindako izan da berdinek. Gero, udal bakoitzak, baitxuna ordura da, zakur arriskutsuetan bere araua patzeko. Batzutan, pues, izan aldi, erraza bat herri batean eta bertzean, ez da logikoa, baina, bueno, hala da, horiek bai izaten altxuzte. Baina, prinsipioz, eta gero baita ere, udal bakoitzak izan du bere normatibaen barnen, pues, zakurrak eraman behar dire lotuek, edo nuen eta dute kaka, edo lo que sea, hori da, bakoitza udalen kompetentzia dire. Norma hontan ere bai, agertzen da udala lehenbiziko responsablea bezala. Pues, zakur bat abandonatuta balin badago, pues, beraiek arduratu behar dire hortaz. Eta gero, pues, erten duguna, berzenaz, ezin balin badute, honestan, pues, udala txikia dirako zako, pues, Nafar gobernukoak, pues, inente lagundu o lo que sea. Herri txiki askotan ez kexatzen da jendea, zakur asko izaten direla, zakur asko suelto gaineaz, eta azkenean, bueno, herrietan, karrikatan kaka asko pilatzen direla, ez? Hori ere, bueno, mozteko modu bat da, ez? Hoi ja, udal bakoitzen barnean gelditzen da. Gu normatiba honetan gelditzen da, pues, animalioken ongi izatea. Aizton arran duguna, pues, kakaitea hemen edoan, edo parke batean laxo, edo lotuta edukitzea, hoi ja, udalaren eskutan gelditzen da. Kasu honetan hau da, hori da, normal zebikoak edo nahi balin baduzu erran. Kasu honetan dire, norma batzuk orientatuta, pues, animaliekin harremana, pues, onna izatea, eta animali horiek ez sufritzea edo... Ez da egite, legedi hauetan, Europa mailan beste herrialdeak aurreatuago doa zen, edo zer dakizu? Bueno, kontzientzia animalekin pues, aldatzen nahi da, leku batzutan pues, badakigu pues, iparraldeko zonetan pues, aixe kontzientziatu daude, pues, abandono gutio dire, holako gauzak izaten dire, gero normak baita ere pues, hartzeko pues, Inglaterran edo debekatzen zuten Eguberritan adibidez saltze animaliak, claro, azkenin erabiltzen diragoz opari bat bezala, hemen ere bai debekatuko da opari bezala erabiltzea maskotak edo reklamo komerzial bezala,
Eta gero baita ere, pues, badakigu hemengo bertze autonomi batzutan, pues, badire bertze toki bakarren batean arras zorrotzak patu direla bai. Bertzetan, pues, erraixo edo antzekoa gutxi gora. Azkenean, sentido komuneko normak dire, ez dire aparteko gauzak ere. Norma hauen aplikazio orduan esaten duzu, urte bat joanen dela hartu arte guztiz edo? Bai, gutxi gora bera, pues, martxan patu orduko urte bat edola. Baina, bueno, uste dut aldaketa handia izanen dela eta lan emanen dula. Gerten duguna, badire talde batzuk, pues, hauniz behiratzen dutela hau, eta gero administrazioa pues, dago, pues, gauz gutxi hauk ere bai, normak bete arazteko ere bai. Badakizue, Josu gaurreratu digu zer aldu zaigun, beraz animali txikiak, maskotak eta dituzuenak, gauzak behar den bezala egin beharra dire, animaliak ongi zaindu, errespetuz jokatu eta, azken finean, danan hobe beharrez. Josu, eskerrik asko eta, disfrutatu zuk ere egun polita hauetaz. Mila esker. Bai, berdin zuek ere bai, arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtuko gara datorren saio arte. Mila esker eta ongi segi. Kaiku, ur eta lur saioaren babeslea.